Lasarte-Oriako hiri antolamendurako plan orokorra martxan da. Lasarte-Oria bidegurutze berri baten aurrean dago. Hurrengo 15 urteetarako plan orokorra idazten ari da udala. Plan horrek, hurrengo urteetan, hiriak okupatuko dituen lurzoru berrien eta dagoeneko okupatuta daudenen erabilerak finkatu eta arautuko ditu. Alegia, auzo berria diseinatu, jarduera ekonomikoetarako lurzoruaren erabilera zehaztu, beharrezko ekipamendua kokatu, espazio libreak, berdeguneak, plazak, parkeak eta baita eremu naturaleko erabilerak ere. Asko dago jokoan. Duela 15 urte onartu ziren arau suizidarioen ondorioak orain ari gara ikusten, eta orain idazten dena hemendik 15 urtetara ikusiko dugu. Zer egin genezake? Argi dago, parte hartu. Hurrengo urteetako plana guztiona izan dadin. Egun, planaren idazketa prozesuaren hasieran gaude, baina erabaki garrantzitsuenak hurrengo aste eta hilabetetan hartuko dira. Plan orokorraren aurrerapena jendaurrean dago, eta urriaren bukaera arte iradokizunak egiteko aukera dago. Hau da, mahai gainean hainbat alternatiba jarri ditu udalak, eta horiek aztertu eta aukera berria proposatzeko unea da. Une oso garrantzitsua, prozesu guztien hasieran bezala. Zein hiri eredu nahi dugu? Zein da bultatu nahi dugu mugikortasun eredua? Feminismotik bizitzar dugunean jartzea proposatzen dugu. Eta horretarako herriaren diseinuak bat egin behar du ideia honekin. Adin ezberdin, jatorri eta ahalmen desberdina dugun pertsona guztientzako. Bizitzaren arlo guztia kontuan hartuko dituena, lana, aisia, erosketak eta zaintza lanak ere bai, herri inklusiboa, berdea eta segurua nahi degulako. Herriak geroz eta handiagoa diela begibistan dago. Bestalde, klima aldaketa errealitate bat da, zientzilariak hala diote. Beraien ikerketetan oinarrituta, klima aldaketaren ondorioak gutxitzeko edo pairatzeko infrastruktura berdea beharrezkoa da. Zuhaitzak CO2 atmosferatik gutxitzen dute. Airean dauden partikula handiak eta gas kaltegarriak garbitzen dituzte. Kaletako temperatura ere jaisten dute. Hemen atzekaldean ikusten dituzuten behatzi zedro hauek, ez digute onurarik emango. Hilda daude. Gaizki egindako kimaketa baten ondorio zildia. Zedro espeziaen karakteristika jakinda, jakingo genu kimaketa hau ezintzala praktikatu hemen. Gaur egungo hirigintza proiektuak oso kontutan izan beharko luke berdegunea hirietan. Ikuspuntu orokorra izan behar du, objektibo batzuk ezarri eta epe luzerako estrategia batzuen bitartez hau gauzatu. Eta hemen oso importante izango da hiritarren iritzia. Gazteok bizi dugun egoera prekarioa ikusirik eta Lasarte-Orian gaur egun etxebizitza lortzeko ditugun oztopoak medio, gazteok zailtasun handia ditugu etxetik joateko. Horrek behartzen gaitu bai gurasoen etxeetan geratzea urte luzez edo eta herritik joan behar izatea. Beraz hau aldatu ezean etorkizun beltza ikusten dugu Lasarteko gazteontzat. Horregatik oso garrantzitsua iruditzen zaigu parte hartze prozesu honetan parte izatea. Etorkizun hobeago bat eraikitzeko. Auzoetako beharrak ase behar ditu plan orokorrak. Herrian badaude auzo handiak askotik kanpo. Oria, Zabaleta, Basaundi, Zazeta, edo Zataren bezala bere beharrak dituztenak. Beharrezkoak dira auzo elkarteentzako lokalak. Bilerak egiteko, kultura sustatzeko eta oinarrizko beharrak betetzeko. Auzo bakoitzak, elkarte bakoitzak, bere lokala eduki beharko luke. Parte hartzea nire iritziz oso garrantzitsua da, modu bakarra delako gure bizitzak modu demokratikoan antolatzeko, Lasarte-Oriatarrok guretzat hartzen ditugu balio horien arabera. Hildo horretatik, etorkizuneko Lasarte-Oria irudikatzen dut, ateak zabalik dituen herri baten moduan, nolabait gaur egun bertan bizi garenon eta etorkizunean etorriko diren horien beharrak asetuko dituena, bertan lan eta bizi ahal izateko. Eta horretarako beharrezkoak diren azpiegiturak, baliabideak eta beraien esku jarriko dituenak.